indar berritze ariketa ezberdina daude, eta hau izango da agindu bidez. Atza jarriko dut, jakiteko non gabiltzan, jaurez esan daia nahikoa da. Zertik hartzea utatza, normalki gure onduan, beste edo ikaslen bat dela, edo bikotia, edozein persona dela, batzutan adierazitan non gabiltzan lagundu egin du. Prest, txibegiak eta agindu bidez. Indar berritu buruan goiko aldiak, kopeta, zerebrua, begiak, sugurra, masaila, belarriak, hortzat, gainak, eztarria, lepua, sorbalda, bularra, birika, bihotza, este gorria, estamua, estemia, estalodia, behazuna, giltzurriak, ibela, pankreas, baria, maskuria, genitalak, ipurdiko masailak, bizkarran goiko erdila, beko erdila, eskubiko besua, bera ukondua, besaurria, eskomuturra, eskua atzak, atzerako linpuntian kilikiak, ezkerreko besua, bera ukondua, besaurria, eskomuturra, eskua atzak, atz, bihotzan, puntian, kilikiliak, isterrak, esubiko isterra, bera, belauna, pantorria, txorkate, jorpua, oina, bihatza, bihat, lodian, puntian, kilikiliak, ezkerreko isterra, belauna, pantorria, txorkate, jorpua, oina, bihatzak, bihatz, lodian, puntian, kilikiliak. Ariketa ina.